Egunon eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaur Andoaingo Hernaniko eta Usurbilgo udal ordezkariok elkartu gara hemen, Foru Aldundiaren atarian, egoitza nagusiaren atarian, eta Marisol Garmendiak zuzentzen duen mugikortasun eta lurralde ordenazio departamentua burutzaldeko autobusen zerbitzua aldatzeko prozesuan izan duen jarrera salatzeko elkartu da. Gipuzkoako Foru Aldundiak burutzaldeko autobus zerbitzuaren emakida berritu duela jakin du. Marisol Garmendiak eskualdeko alkateoi bidali berri digun gutun batean esaten digu laster argitaratuko dutela proiektua Gipuzkoako aldizkari ofizialean, eta orduan jakingo dugula zein alegazio kontuan hartuko dituzten eta zein ez. Sinestezina eta onartezina da Foru Aldundia erakusten ari den errespetu falta. Bai errespetu instituzional falta, bai herritarrekiko errespetu falta. Eta jarrera antzeko izan du prozesu osoan. Aurre proiektua egiten ari zirela, idatzita zegoenean jakin genuen, hau da, 2017ko irailean. Orduan, azalpen eske joan eta eskumena Foru Aldundiarena dela eta herritarren parte hartzea erabat baztertuta zegoela oso argi utzi ziguten. Alegazioak aurkeztea beste biderik ez genuela, beraz esan ziguten. Herritarren artean erantzun horrek ezinegona eta kezka sortu zuen, eta giro horretan alegazioak egin genituen bai udalok eta baita milaka eta milaka herritarrek ere. Pentsa, eskualde osoan 5.000 inguru alegazio eta 7.000 sinadura bildu ziren. Zerbitzuak ez murriztea eta herritarren iritzia kontuan hartzea eskatzen zuten herritarrek. Alegazioak egin bai, baina kontuan hartuko zituztenik eta zeren arabera egingo zuten ez digute inoiz argitu. Maiatz hasieran egindako bileretan ahoz esan ziguten zein ziren aurreproiektua jasoko zituen neurri nagusiak. Esate baterako, orduan aurreratu ziguten Usurbili linea bat kenduko diotela, zen ere Usurbilik ospitaletara doan linea. Baina, hortik aparte, prozesua itxia izan da, erabat opakoa, ez dugu parte hartze aktiborako inolako aukerarik izan, eta zirrikituren bat ireki badute, beti izan da jendartearen eta udal batzuen presioa. Beraz, ez etorri guregana informazio zehatze eske, azken batean proiektua argitaratutakoan jakingo dugu ofizialki zein alegazio hartuko diren kontuan. Naiz eta ahoz zein idatziz eskatu genion diputatuari proiektua argitaratu aurretik udaloi bidaltzeko. Bai ez esan zigun, baina gaur arte. Beraz, hitzaz dute bete, oso argi utzi dute nork agintzen duen. Bere momentuan aurre proiektua idatzita zegoela eta argitaratu zenean alkate batzuk propio bilerak eskatu genitun, Marisol Garmendiak zuzentzen duen salearekin, eta hain zuzen bilera horiek eskatu genitun aurre proiektuaren xehetasunak ezagutu eta aldaketak egiteko erabili zituzten irizpideak edo ezagutzeko. Bere momentuan adierazi zigutena lehentasuna irizpide tekniko eta ekonomikoek izan zutela, alegia zerbitzuen erabiltzaile kopurua eta errentagarritasun ekonomikoak izan zirela. Bere momentuan adierazi genien eta prentsaurrekoan ere hala adierazi genuen, gure ustez errentagarritasun ekonomikoaren irizpidea edo hori bakarri behintzat ez zela egokiena, eta behintzat errentagarritasun sozialaren irizpideare horren pareko beharko lukela izan, ez? Eta gure ustez, erakunde publikoek hori ahaztea, arduragabekeri izugarria iruditzen dugu, ez? Zerbitzu batzuk egia da, izan liteke bidaiari kopuru handiegirik ez izatea, posible da, baina kenduz gero edo murriztuz gero kontuan eduki behar dena da zein kolektibo kaltetzen diren. Eta kasu honetan, kaltetzen diren kolektiboak dira, tamalez, emakumeenak eta adineko pertsonenak, ez? Zentzu horretan, eta Xaberreka adierazitakoaren ildotik, gure haserrea adierazten nahi dugu gaurko prentsaurreko honetan, gure haserrea ez delako bidezkoa herritarrengan horrenbeste eragin duen zerbitzu batian, herritarren iritzia kontutan eduki gabe horrelako murrizketak aldaketak egitea, Marisol Garmendiak prozesu guztian zehar herritarren bizkarra aritu da,
Eta zentzu horretan salatu nahiko genuke Foru Aldundiarentzat horren beste garrantzi duen edo zutabe nagusitzat erabiltzen dituzten partaidetza eta gobernantza eredu berriaren printzipioak hain zuzen proiektu honetan hutsaren hurrengo izan direla edo bintzat Gipuzkoarrok jai izan dela horrekin guztiarekin. Eta esanakoa gure haserrea adirazi gaurko prentsaurreko honetan prozesu guztiaren bilakaera. Ezberdinak egin izan dira, bai udaletatik eta baita herritarren partetik ere bai, eta gure kasuan behintzat eskatu genuena zen prozesua bertan bera uztea eta parte hartze prozesu bat irikitzea edo behintzat herritarrekin batera aztertzea zeintzuk zian eskualdeak zituen beharrak eta hortan oinarrituta autobus linea berrien esleipena egitea. Beraz, guk eskatu genuen alegazioetan zan prozesua bertan bera geratzea. Aipatuan bezala Marisol Garmendia diputatuak argi eta garbi esan zuen ezetz, bereien irizpide ekonomizista horien arabera kostua kontuan hartuta eta kriterio horren arabera aurrera egingo zutela. Eta, baino esan bezala, 5.000 alegazio egin dira, herritarrek ere alegazio asko egin dituzte, sinadura bulketak egin dira, uste dugu, herritarren aldetik ere badagola demanda handi bat eskualdean zerbitzu hau behar bezala eta modu egokian esleitua izan da. Noiz izan zenuten lehenengo berria linea hauek kentzeko asmoa edo zutela? Okerrezpan dago 2017ko irailean izan genuen lehenengo berria. Esan beharra dago ez zigutela zuzenean jakinarazi zintzen proiektu hau edo proiektu egitasmo hau. Eta boletina publikatu zen, baina guri zuzenean esan gabe. Orduan ez uste galant hartu genuen, eta geuk eskatu genuen bilerak egitea, eta gure eskaerari erantzunez banan-banako bilerak egin ziren, esan da bezala 2017ko udazkenean. Arrezkero, prozesuak aurrera egin zuen, eta urrengo hartu emana zuzeneko izan dugu 2018ko maiatzean. Hor aurreratu ziguten haoz, zen izango ziren eduki nagusiak, baina bilera hortan bertan eskatu genien idatziz jakinaraztea, guk ere aukera eduki genezan zehatzago hobeto aztertzeko eta altzan neurrian behintzat gure ekarpenak egiteko herritarrekin batera, baina aukera hori ukatu dute. Eta orain azkeneko berria izan da, batetik boletina publikatuko dela, baina bestetik prentsan irakurri dugu elkarrizketa batean, baina hori aurrera doala eta beraz, zai gaude oraindik idatzizko berrien zai, baina esan digutena da boletinean argitaratuko dituztela, beraz horrela gaude, inongo aukerari gabe zertan eragiteko. Vale, en castellano.